gizon eta militar mutrikuarra, 1761 da irurogeita batean jaioa. Kadizeko Guardamarinen akademian eta Ferrolen egin zituen ikasketak. Hainbat espediziotan hartu zuen parte, Magallanesko itsastartera edo Amerikako iparraldeko atlasa gauzatuko zuena. Bere plano eta esfera itxurako karta jasotzen zituzten obrak argitaratu zituen, baita zenbait tratatu ere. Trafalgarreko itsasogudan hil egin zen 1805 urtean.